Eixo, optikako ariketa. Zentimetro bateko objektu bat, hori altura da, I bat, objektu handatu dira, orduan bat, guztiasun bat, eta irudia bi. 50 zentimetroko distantzia fokala duen, hori da F, ispilu konkabo, hemen irudia, konkabo edo aurra, berdina, hemen da, konkabo edo aurra. 25 zentimetrora kokatu da, orduan da S bat. Aratzariko perpendikular hori da, objektua vertikalen jarri dela, besterik gabe. Determina itzazu. Irudiaren posizio eta tamaina, irudiaren izaera. Ezaugarriak ingo ditugu dana batera, beti bezala, eta listo. Gero, kurba erradia, dana. Baterako dugu. Eta izpien diagrama. Erabatziko dugu ezaugarriak analitikoki eta grafikoki. Eta gero, egin ariketa bera izpilua konbexua baldin bada, edo ganbila. Venga, horreneko kaso ingo dugu izpilua konkaba baldin bada, edo aurra. Vale. Ematen dizkigute distantzia fokalak eta S bat. Vale, eta hemen kontuz gogoratu. Zeinua kontutan hartu baritugu. Ea positibo edo negatibo dan. Gogoratu ardatzak daudela hemen jarrita on. Orduan, S bat, beti izango da hemen. Vale. Beti izango da eskerraldean. Eta kantzo honetan dago distantzia fokala, baino gertu. Hemen digan, erdian. Distantzia fokala dago gitago. Distantzia fokala da 50, eta hau dago erdian 25. Orduan hemen erdien egongo da. Vale, gutxi gara bera, egingo dugu eta. Orduan, S bat izango da negatibo. Ez eskerraldean dago. Eta distantzia fokala ere bai. Orduan, formulak, hemen dauden formulak jakin berdia, eta formulak erabiliz, ariketa ingo du. Bada ariketa tipiko bat, ez dakala zailtasunik. Bale, orduan. Gogoratu. Hasi horretik ikurrak, orduan, fokua, distantzia fokala da 50 zentimetro, gogoratu ariketa hauek egin daitezkela zentimetrotan, ez da metotara pasa behar. Orduan, distantzia fokala da negatibo, gogoratu. Eta S bat ere negatibo, garrantzitsua da, kontuz honekin. Bale, eta orduan, formula erabiliz, basati S bi, gehi, basati S bat, berdin, basati F, datu azaltzitugu beraien ikurrarekin, orduan da, basati S bi, gehi, basati minus 25, berdin, basati minus 50. Venga, eskatzen dugu hau, kontuz eraiketa hauetan, basati S bi izango da, minus, basati 50, minus eta minus, minus eta plus, minus, bestaldera pasatuz, plus, basati, kalkulagailua erabili, zatik eran egin da edo ABC botoiarekin, klasen erakutsi bezala. Ematen digu, basati 50. Orduan, alderantzizkoa izango da, 50 zentimetro. Bai, honek zesan nahi du. Izango dela virtuala. Goratu izpilutan, S2 ateratzen bada positibo, da virtuala. Honekin liatzen bazate egin kasu erresa. Hau da, nik iten bat, kasu erresa badakigu egiten, ez? Kasu erresena da, hori hemen dagoen, ez? Fijatu, ez eta ariketa hau izan, ez izan, gogoratu bertzea S2 noiz dan virtuala edo reala. Gero lentekin naztu ingo zen. Eitezu paralelo, fokutik pasatzen da, zetik bultatzen da. Badakizu, irudia hemen osatzen da. Hemen izpi beraiek moztu dira. Moztu da izpi hau eta reboteko. Izpi beraiek mozten diren hau da reala. Ja badakizu S2 negatibo denean, dala reala izpilutan. Orduan, kaso honetan S2 atera zaigu positibo, orduan izango da, virtuala hau da. Alde honetan osatuko da. Bale? Venga. Kentzen eta hau, badakigu izango dela virtuala. Izpiloaren eskubialdean. Jarraitzen da. Juten gara bigarren formulara, handipenera, dala I2 zati bat, edo izpilutan S2 minus S2 zati S bat. Beraien ikurrarekin, S2 50, S bat, minus 25.
Orduan, minus minus plus, eta 50 zati 25, bi. Bale, gogoratu. Ikurrak, plus ikurrak esan nahi du, dala zuzena, da goraka, eta bia, handiago bat denez, handiagoa. Orduan, irudia izango da virtuala, irudia izango da virtuala, zuzena, eta handiagoa. Bai? Bale, egiten dugu irudia pixkat eskalan, ez da egin dagoetako zetan, zein beharko eta eskuz, Bueno, argi dagona da, S bat dala 25, orduan fokoaren area dago. Justu dago, F eta O tartean dala, zailena egiten zaizuen zatia. Grafika ingo dugu. Gutxi gara bera. Orduan, eskala bat hartuko dugu, bueno, eskala egiteako garaian fijatu. Gudakigu F eta C marraztu baritugu, horiek erabili nahi baitugu bintzat, ardatz horiek, edo dana fokoarekin, eta gero eskubialdera dejoa 50, orduan kontutan izan fokoa da 50, C dago erradia bikoitza egunera, orduan kontuz eskala hartzerako garaia. Vale. Bueno, orduan hartuko dut hemen 0, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, eta 10. Orduan da, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, eta 100. Vale, hemen dago C puntua. Hemen dago C. Eta hemen dago F. Vale, hemen dago F, hemen dago C. Hemen dago gero, 10, 20, 30, 40, 50. Vale. Irudien altura da zentimetro bat, baina bueno, ez da altura ez da zertan eskala berdinen hartu behar, Pixka liatzen dizu, Orduan, nun dago irudia, objektua barkatu, 25 zentimetro. Orduan, hemen dago, objektua dago hemen. Vale, ateratzen da gero bider bi, bueno. Ez da beharrezko hau zentimetro bateko egitea, Eskala desberdina erabili daiteke vertikalean. Vale, orduan. Vale, gutxi gora bera. Vale, orduan. Betikoak. Paralela dena, fokutik pasatzen da, hemendik, vale? Fokutik pasatzen dugu. Vale, izpia, aruntza dago. Eta bestea da, Z-tik pasatzen dena, vale, hau da berez, Z-tik dator, hona dator, eta rebote egiten du, vale, eta zeruntz, vale? Orduan, bi hauek ez dira baina moztuko. Vale, orduan, moztu behar dute beraien luzapenak. Baina luzapenak rebotearena, gezia daukan ordu. Kasuntan, hau, izango zen. Vale? Honena. Eta bestea berdearena. Berdea arretxadaz eta berdina. Vale? Bueno, trampa pixkat ingoet. Vale, orduan. Nun elkartzen dira? Hemen. Vale, justu. 50ean. Bengo maitza. Forme. Eta maitza da virtuala. Irudia da virtuala. Irudia da virtuala, ze luzapenak. Ben ikusten dugun bezala, luzapenak moztu dira, tititik, hori egin behar da horrela, diskontinua egin behar dira. Luzapenak mozten dira, 50ean da eskubitan sortzen da, 50 positibo, eta bi aldiz handiagoa. Vale? Hemen badia bi lauki eta pixka gehiago, hemen dira, hartu dut bi lauki erdia, bost. Vale? Bikoitza. Maitza izango da bikoitza. Vale? Hoi izango zen grafika. Vale, B atala.
ariketa bera, behatela da, ispilu baldin bada, konbexua. Orduan, konbexua baldin bada, gogoratu F dago eskubialdean, eta C ere bai. Eta horrek esan nahi du, distantzia fokala izango dela positibo, eta hori formulan aldatzen da. Orduan, S bat zan minus 25 zentimetro, hori ez da aldatzen, leheno bezala da. F zan 50 zentimetro, baina, kasu honetan, eskubian dagoenez, eta ardatzak on daudenez, da positibo. Kasu honetan da, plus. Kontu zonekin, orduan formula erabiltzen dugu, zati Z bat, berdin bat zati F, orduan hau izango da, bat zati Z2, gehi, bat zati minus 25, sus, 25, berdin, bat zati 50, kasu honetan positibo. Eskatzen da bat zati Z2, izango da bat zati 50, ken bestaldera pasatuz, plus, bat zati 25. Iru zati 50. Buelta manda, S2 izango da, 50, zati iru. 16,666. Zentimetro. Kasu honetan ere, virtuala. Beti da virtuala, ariketa konkaba konbexua denean, beti da virtuala. Orduan, txukunan jarriko dugu, S2 da, 50, zati iru. 16,6666 zentimetro. Eta izango da virtuala. Bagenekin, ze ispilu konbexutan beti emaitza da txikiago, zuzena eta virtuala. Virtuala. Eta da minus S2 zati Z bat. Lehenaztu zaigu ibi ateatzea. Ze datu ematen dutenean ibatena, ibi atera bera. Orduan, minus 50 zati iru, zati S bat zala minus 25. Orduan, minus plus, eta izango da 50 zati 75. Bien. Orduan, positibo eman dunez, zuzena. Eta txikiago bat danez, txikiagoa. Bizatiru da 0,6666. Eta leheno, ematen digutenez I bat dala zentimetro bat, holako kasutan ibi atera bat da. Eta ibi da AL bideri bat. Orduan, kasu honetan, bieren bider bat, bieren zentimetro. Eta hau, lehenaztu zaigu egitea. Hemen ere egin behar genuen. Hemen atera zaigu ibi izango da AL bideri bat, plus bi bider bat, bi zentimetro. Positiboa ateratzen da, goraka dalako. Izan bazan, hemen amplitude dela negatibo, izango zen minus. Da beraka, hemen izan bazan minus bi ematen digula, hemen minus bi jarriko genuen, da hori emaitza minus bi, horrek esan nahi du beraka dela. Eta ispilu konbexuaren grafika, da beti da berdin, ez dut eskala ningu, gutxi gora bera. Kasu honetan da. FC, zengo planteamento, ze beti da berdin. Hemen baldin bakazu I, nola egiten zen hau. Paraleloa dena, fokutik pasatzen da, baina goratu, hemen rebotatu egiten du. Baina rebotatzen du fokutik etorriko bazan bezala. Berez da paraleloa dena fokutik pasatzen da, baina hemen ispilua dago, dena rebotea. Fokutik pasatzen da, baina rebotatzen du. Da jun eta rebote, baina rebotea fokuarekiko.
eta bestea da zetik pasatzen dana. Vale. Berriro zera kadikoa eta rebotatzen du. Orduan, bi gezi hauek ez dira baino moztuko, orduan mozten direna da beraien luzapenak. Vale, mozten dira hemen. Ez dut eskalan egin, Vale, orduan, hau izango zen S2. Eskalan egiten badezue, atera bertzaizue 16,66666. Vale? Dago 25, bueno, erdia baino pixkatan ontzo, gutxi gora bera, ondo. Vale, eta hemen ikusten da dala virtuala, luzapenak mozten dielako, zuzena, vale, gorakadako bai, eta txikiagoa. Vale. Hau ariketa oso horretxa da, Habek dira oinarrizkoak ulertu hauek, eta gero jakin beste bereziak. Jo.